Ez da eskutuan dagoen horietakoa, lurpean edo arte bakarti batean gorderik dagoena. Ez da filmetakoa ere. Altxor hori egiazkoa da. Eta gu denona. Denok elkarrekin partekatzeko modukoa. Partekatuz bakarrik hartzen du bere benetako balioa gainera. Altxorre hori Espainetan dugu. Beti prest emateko eta jasotzeko. Matu alduzu dagoeneko zer den, bai? Bai, euskara da. Guk nahi dugu eta prest gaude, egingo aldi guzu euskaraz? Ara, gu ez gara laukatu, eta zure lagunak gara. Beste hizkuntzak maite ditugu. Eta ezagutu dugu. Eta erabiltzen ditugu. Baina bizi euskaraz egin nahi dugu. Mundua koloretakoa atsegin dugulako eta ez zuri beltzean. Munduari gure kolora eman nahi diogu, euskararena. Etxetik hasita Euskal Herritik. Koloretan amestu nahi dugu. Koloretan esnatu. Kantatu. Ikasu. Kantatu. Txatu. Barre. Eta negar egin. Euskaraz irakurri nahi ditugu egunkari eta ipuinak. Euskaraz ikusi nahi dugu antzerki eta sinema. Euskaraz entzun nahi dugu irratia. Euskaraz egin nahi dugu gaixori gaudenean medikuarekin. Erosketak egitean saltzailearekin. Postariarekin. Kale garbitzailearekin. Udaltzainekin. Eta alkatearekin. Eta batez ere euskaraz, noski zuekin, gurasoekin. Euskara entzun nahi dugu zuen artean. Ikusten dugunetik, ikasten dugulako. Ez pentsaguk ikastolan euskaraz ikasita jolastearekin nahikoa danik. Zuek euskaraz egingo ez baduzue, euskara umeen gauza dela pentsatuko dugu. Eta guk handikan zuek bezalakoak izan nahi dugu. Zuek bezalakoak, baina euskaldunak txo. Bai ama, bai eta orain zure txandara. Eman izena euskaraldira. Batzuk hau biziak izango zaria. Euskaraz hitz egiteko erraztasuna duzuelako. Beste batzuk, belarri presta. Euskaraz ulertzen duzuelako. Euskaraz hitz egin diezazueten nahi duzuelako. Eta euskara maite duzuelako. Baldin badakizu, erabili Espainia. Eta ez badakizu, guk lagunduko dizugu. Eta ikastelako ikasleok ere gure erara euskarazian parte hartuko dugu. Gu altxor bizi izango gara. Altxorra den euskara, inguratzen dituzten guztiekin partekatuko dugu. Aita mazuek ere bai. Guk Euskaraldian parte hartuko dugu. Eta zuk? Animatu! Gora Euskalaldia!